Bueno, bagoaz ariketa hau egitera, begira. Ariketa honetan esaten digute. A bilberen probabilitatea dala, haren probabilitatea ken A ebaki beren probabilitatea. Eta hau horrela dala jakinik, lehenengo eta behin adierazi behar dugu nolakoak diren A eta B gertaerak. Bueno, ni hasi naiz lehenengo eta behin A bilberen probabilitatearen formula orokorrak kopiatzen hemen behan. Bai, eta orduan konturatuko zineten, formula orokorretik buruketak ematen duen formula honetara dagoen desberdintasuna edo aldea dala beren probabilitatea. Bai, buruketak ematen duen adierazpen honetan ez da agertzen. Hori da, beren probabilitatea dalako 0. Begira, beren probabilitatea 0 baldin bada, formula hau, bilduraren formula, geratzen zaigu modu honetan. Haren probabilitatea gehi 0, baina, gehi 0 hori ez dugu jarriko, ken A ebaki beren probabilitatea. Orduan, ikusten duzuen bezala, hemen dugu buruketak ematen duen adierazpen hau. Vale? Bueno, zer, esan gure dau, beren probabilitateak 0 izateak. Bueno, begira. Hori gertatzen da, gertaera baten probabilitatea 0 da, gertaera hori ezinezkoa denean. Orduan, beren probabilitatea 0 baldin bada, nik badakit B izan behar duela ezinezko gertaera. Ezinezko gertaera. Bai? Bueno, eta orduan, esaten digutenean erabaki nolakoak diren A eta B, esan beharko genduan ari buruz gertaera bat dala, besterik gabe, baina beri buruz esan beharko genduan B ezinezko gertaera dala. Listo. Bueno, orain ere esaten digute kalkulatzeko A bilberen probabilitatea eta A ebaki beren probabilitatea. Bueno, begira. B ezinezko gertaera baldin bada, horrek zer esan gure dau, begira. Imaginatu nik lauki honen bidez adierazten dodala esperimentuaren lagin espazioa. Lagin espazioaren barruan egongo litzateke A multzoa, A azpi multzoa, eta listo, B ezinezko gertaera bat denez, ezingo neban nik hemen barruan B adierazi. B ezinezko gertaera baldin bada ez dago lagin espazioaren barruan. Esango genduan B multzoa edo gertaera dela multzo hutsa, ez dagoela elementurik B gertaera horretan. Orduan, begira, B gertaera ezin badut irudikatu, A ebaki B, dala A eta beren arteko ebaketa, ezin dut irudikatu, ez dago, ez da existitzen. A ebaki B ere multzo hutsa izango litzateke. Beraz, bere probabilitatea izango litzateke 0. Existitzen ez dan gertaera baten edo ezinezkoa den gertaera baten probabilitatea 0 dalako. Bueno, orduan, ebaketaren probabilitatea 0 baldin bada, begira, hau ordezkatzen badugu, balio hau ordezkatzen baldin badugu, bilduraren probabilitatearen formulan, buruketak ematen digun formulan, adierazpen honetan, hemen ebaketaren probabilitatea dagoen lekuan 0 jartzen baldin badugu, zer geratzen zaigu? Geratzen zaigu bilduraren probabilitatea dela haren probabilitatea. Eta listo. Horrela egongo litzateke ja buruketa eginda.